Zer dela eta aukeratzen dute musika taldeek Durangoko azoka haien diska berriak estreinatzeko? Fetxak bat etorri dilako alde batetik, eta beste aldetik, itzamlo plazta egokile dela, eta negozio baino gehiago, zera da. Gure lan hori azaleratzeko, eta gure baileratik atatzeko egoki bat, hau txenea dago, eta musiki kasuen, gidana, egokile egin. Durangoko azoka dugu, oso espazio zabala delako, kultur plaza handia delako, eta bertan jende asko biltzen da, eta euskararen inguruko produktuak eta aurkezten direz, eta oso inguru zabala eta atsegina da diskak, liburuak eta aurkezteko. Piratea zen beste hiru proiektuki estan erdila edo hartzeko eta iruditza eguna zabaltzeko aukera ona zala eta horrak egin du, baina berez aurretik ateatak egin jaia edo ateatak. Ez dakit, Durangoko azokan zerbait dauka azkenean guk urte osoan zehar ez du igual aukera erraz bat gure zaleekin eta zuzenki ernazio hori gustatzeko eta hau horretarako kontestu paregabea da. Guretzat ezinbesteko hau Durangora etortzea eta gainera disko bat hartu eta gorde Durangoko azokan aurkeztu ahal izateko gauza polita da, honek beste dimentsio bat hartzen baitu, ez? Jende guztia orain etortzen da hona, atera berri dago diskoa eta benetan merezi Durango disko bat aurkeztu. Durangoko azokie disko estrenietan eta disko jartzeko dekargatzea da, euskal kultura azken batean abentzantzen da, abentzantzen da, eta eskerrak arrankada bat edo. Azkenean Durangoko azoka badaparako estruktura bat hori egiteko, azkenean ateratzen da, medioak ere prest daude lekua izteko lan barriei, eta gainera estana jartzeko aukerarekin leku perfektua da disko bat ateratzeko. Lekua profesionala egoteko, lehiek erazuna delako, igual normalin erosiko ezbana, pizkata bezupela dator, eta probatzera, eta gozitzea aukera disko diferenti beti izaten da aukera politia diska berrikeratzeko normalian, beste batzutan agian egin duguna da hilabete bat lehenago argitarau eta hemen puntu eman, ez? Baina kasu honetan diska beranduago sartu ginen estudioa, behar izan dugu denbora gehiago, beste bat lehenago ez da, eta disko beti da bumba da, ez? Edo denbora teatzea eta, bat dugu, irakurte asko jartzen garela doz Durangoko azokan ateatzea. Durangoko azoka dalako euskal kultura baina saltzeko nik uste da un plazik importantena. Durangoko azokan saltzen da, Durangoko azokan da euskal kultura eta saldu behar da, uste dut.